Aurreko zabortegian atzeman diren arazo larriei buruz eztabaida eta behin betiko ebazpena. Talde proposatzailearen txanda, Otero Gabirondo jaunaren txanda da, bere ekimena aurkeztu eta defendatzeko. Bai, eskerrik asko mahaiburu andrea. Eguerdien guztioi. Lehenik eta behin eskerrak eman, Zaldibar Argitu, Ekologistan Martxan eta Euskal Herriko Eskubide Sozialen kartaren kideei, kanpoan oraintxe bertan konzentrazio bat deitu dutena eta berein ordezkaritza bat barrura bidali dutena. Garrantzitsua iruditzen zaigu gai honetan kanpo eragileek egiten ari diren lana ikusten ari garelako, gobernua ere bultzatzea premiazkoa izaten ari dela, ezta? Eztabaida hasteko, hasi aurretik gauza bat argi utzi nahi dut. Aurreko interpelazioan ere gertatu zen, eta hemen egoten da tentazio bat, alarmistatzat hartzeko honen inguruan, edo arriskuen inguruan hitz egiten duenari, baina hemen esango dudana, hemen eskribatuko ditudan arazoak, hain zuzen Jaurlaritzak Spriren bitartez eskatu dituen bi txostenetan agertzen da, eta inor ez erratzeko hitzez hitz irakurriko ditut bertan esaten direnak. Aurreko interpelazioan ere esan nuen, ez dago zua Euskal Herrian Zaldibarko zabortegiaren inguruan hitz egitea, zauri sakonak utzi ditu Zaldibarko hondamendiak, eta oraindik irekiak daudenak. Zaldibar Euskal Herriko istripu ekologiko larriena edo larrienetarikoa da, Zaldibar negligentziaren praktika txarren eta kontrol eskasaren historia da, Zaldibar langileen aurkako delitua da, Zaldibar Alberto eta Joaquin gogoan da, Zaldibar errepide moztuak, suteak, diosinekin kutsatutako airea, konfinamenduaren aurreko konfinamendua, ibaire isuriak, amiantoarekin kutsatutako larrialdietako langileak, lisibiatu kutsakorrak eta abar izan zen bere momentuan. Zaldibar gaur 13 ikertu dituen eta ebatzi gabe dagoen ingurumen delitu bat da. Zaldibar beraz Euskal Herriko nunca maiz da edo hala izan beharko luke. Ez dira bi aste pasa oraindik interpelazioa egin genuenetik eta Tapia sailburuak esandakoarekin konforme erlitu ez ginenez mozioa ekarri dugu eta ulertzen dugu zabortegiaren egoeraren inguruan ez dela askorik aldatu bertan. Eta aurrekoan bilakaera, gertakarien bilakaera aipatu nuen, gaur laburpen txiki-txiki bat egingo dut ekartzen duguna azaltzeko. Guztiok dakigun bezala, 2020ko otsailaren 6an zabortegia erortzen da, eta Jaurlaritzak lanak asumitzen ditu, subsidiarioki, eta helburua izan zen egonkortasuna, lekuarena eta gorpuen bilaketa. Lanak abuztuaren, edo 2021ko abuztuan amaitzen dira, eta zabortegia antza, edo printzipioz, egonkor gelditzen da, segurtasun faktore on batekin. Eta horrela adierazten du lakuak bidalitako oharrean, hain zuzen ere, esaldi honekin. Las obras realizadas han creado una estructura estable sin movimiento. Baina, hilabete gutxitan, egonkortasuna kaskartzen da, asko kaskartzen da, asko eta azkar. Y hoy, hasta donde hay datos, los coeficientes de seguridad nos dicen que son similares a los momentos previos de la caída del vertedero. Pasó el tiempo y la administración concursal de Verter, que está en concurso de acreedores, ofrece los terrenos de Zaldibar al gobierno como pago, como dación en pago, para saldar parte de la deuda que había contraído con la administración, que se había gastado casi 30 millones de euros en el desaguisado. Esto ha quedado pendiente después de la intervención subsidiaria del Gobierno vasco. Jaurlaritzak azterketa abiatzen du, Spriren bitartez, ea hor zerbait egin zitekeen, adibidez, industria poligono bat. Hor egiten dira lan batzuk, azterketa batzuk, eta erabakitzen da, ez dela onargarria, terrenoiek jasotzea, terrenoiek oraindik lanak eta gastuak dituztelako, eta hor industria poligono bat, desde logo, ezin dela egin gaur, eta etorkizunean zailtasun handiak egongo liratezkela. Baina, hemen, sorpresa, edo aquí salta la sorpresa, cuando Spri le pide a la geotecnia, geología y geotecnia Larrea, le pide un informe para que le explique cuál es la situación de la estabilidad del vertedero. Eta egonkortasun arazoak agertzen dira. Mugitu da, asko mugitu da zabortegia, eta uren filtrazioa eragusten zuten buztin geruzan, arrakalak sortu ziren, hasieratik, ia hasieratik,
eta impermeabilizazioa hautsi egin zen. Egoera gutxi gora bera honako hau da. Esaten dute hitzez hitz que los informes de control y seguimiento realizados desde el 31 de agosto, cuando se termina la obra, hasta el 21 de enero de 2022, y se subraya que no se tienen datos posteriores a enero de 2022, indican movimientos intersemanales superiores a 10 milímetros o movimientos con velocidades superiores a 0,2 milímetros al día. Y gran parte de estos movimientos se relacionan con las lluvias, lo cual indica la relevancia de las lluvias con las anomalías. Es decir, se ha movido el vertedero, hay grietas y el agua entra con las lluvias y baja el factor de seguridad, que según una guía homologada, unas recomendaciones, lleva a concluir a la empresa de geotecnia que se obtendría un coeficiente de seguridad aproximado de 1,15, un valor muy bajo, un valor muy bajo. Beraz, hori da egoera, zehazki, eta Sprit bigarren txosten bat eskatzen du, jakiteko, enpresa berriñari, jakiteko zer den egin behar dena egoera horren aurrean. Bigarren txosten bat eskatzen da, eta argi uzten du, enpresak oso argi uzten du, zer den egin beharrekoa. Eta berriro ere, zehazki esaten dutena, irakurriko dut. Esaten dute, el riesgo ambiental podría determinarse con la siguiente tabla, y aquí está la tabla que también enseñé en la interpelación, en la que se indica que hay un riesgo alto para la estabilidad, para la emisión de gases, para olores y para incendios. Y dice que la vulnerabilidad afecta, los elementos vulnerables principales son las personas, el terreno, la atmósfera, los lixiviados y el impacto visual. Es decir, hay riesgo alto y con vulnerabilidades importantes, entre ellas personas. Las conclusiones que sacan es que los riesgos ambientales son severos, tanto por su peligrosidad como por su vulnerabilidad. Y el vertedero requiere de actuaciones para garantizar de forma urgente la seguridad de la instalación, la protección del medio ambiente y el cumplimiento de la normativa en vigor. Y dice que los elementos con riesgo alto deben ser tratados de forma urgente. Las recomendaciones que hace el informe es la ejecución inmediata de una cubierta artificial temporal que mantenga la impermeabilidad del vertedero, que es, según ellos, el causante principal de los desplazamientos. Dos, la ejecución del sellado definitivo del vertedero. Tres, realizar un estudio de estabilidad global. Cuatro, realizar controles de seguimiento. Y cinco, cumplir con la legislación vigente. Esas son las cinco actuaciones. Y habla de ejecución inmediata de una cubierta artificial y habla de que el sellado debe realizarse de forma urgente. Beraz, arrisku handiak, premiaz egin behar diren lanak, eta Jaurlaritzak lan hauek hasi ordez, epaitegietara bidaltzen ditu, eta hor gelditzen da errekerimenduen zain. Vale? Claro, gu ez gaude ados honekin, eta horregatik egin dugu proposamen bat, eta Podemosekin, elkarrekin Podemosekin, erdibideko bat, adostu dugu, eta esaten duguna da, neurriak hartu behar direla, atzerapenik gabe, eta txostenak esan bezala, subsidiarioki lanak asumitu behar dituela Jaurlaritzak, eta gutxienez, esaten den premiazko estalki hori jarri behar dela, eta behin betiko zigilatzearekin, lan horrekin, hasi behar dela. Hori da, esaten duguna. Eta baita ere, noski, errekerimenduetatik aratago, ba, zehapen espedienteak martxan jarri behar direla. Hori da, eskatzen duguna guk. Aldiz, bueno, Alderdi Popularrak ere, uste dut, antzeko zerbait eskatzen duela, Jaurlaritzak asumitu izala, baina aldiz, Jaurlaritza sostengatzen duzuen alderdiek oso bestelako zerbait eskatzen duzue. Oso bestelakoa da eskatzen duzuena, hain zuzen ere, piden ustedes, después de mostrar la preocupación, que se continúe requiriendo la ejecución de las actuaciones necesarias a los actuales responsables del vertedero
y que, si no se cumplen, se adopten las medidas necesarias para hacer un nuevo estudio de estabilidad. Eta horretaz gain, ba, bizitekin jarraitu, eta baldin eta aukera balego, ba, zehapen, zigor zehapen espedienteak abian jarri, eta bar. Oso kuriosoa da, ze gaur goizean saiak, Tapiaren saiak bidalitako komunikazio baten arabera, dagoeneko ezkerretik pasa dute. Hau da, zuek gaur eskatzen duzuena, eta ez dakit mantenduko duzuen zuen emendakina, ni behintzat gaur esan, Jaurlaritzak esandakoa eta gero ez diot zentzurik ikusten, ze zuek eskatzen duzuena baino gehiago egiten du, esaten du, ja zehapen zigorrak hasiko dituela, eta ja errekerimenduak bidalita daudela, eta subsidiarioki txosten berria, estabilitate txosten berria eskatuko dela. Beraz, zuek baino urrutirago joan da. Hau da, onartzen baldin bada gaur zuek hemen mai gainean jarri duzuen emendakina, gobernuari atzera pausoak ematea eskatuko zeniokete. Guretzat oso harrigarria den kontua. Iruditzen zaigu, gutxienez, eta Jaurlaritzak dagoeneko badauka ikusita ze kostu izango lukeen enpresa honek esaten duen, ba, geruza hori, geruza impermeabilizante hori jartzea, milioi bat euro baino gutxiago izango litzateke honen kostua, ez dugu ulertzen nola hemendik ezin diogun eskatu, gutxienez hemen txostenak premiaz eskatzen dituen lanak ez eskatzea. Porque el gobierno, y así lo ha mandado a los medios, dice que empieza a asumir otra vez el control, que de manera subsidiaria va a retomar las labores, con lo cual se despeja una duda que quedó aquí en la interpelación, de si estaba habilitado o no el gobierno para en este momento asumir los trabajos subsidiariamente. La respuesta a través del comunicado del gobierno de hoy es que sí, sí lo está. Lo que no entendemos es duguna ulertzen, ze miserablekeri klase dan hau, gobernua ez dagoela prest, jakinda, txosten bat duela mai gainean eskatzen diona, premiaz hori estaltzeko, arrakalak daudela jakinda, eta arrakaloietatik ura sartu daitekela, eta urrorek arrisku handian jartzen duela gaur egun Zaldibarko zabortegia, ez dugu ulertzen, nola ez garen ezareten gai, hori Jaurlaritzari eskatzeko kontutan izan da, azkar egiteko moduko interbentzio bat dela, eta kostu txikiko interbentzio bat dela Zaldibarko operazioa bere kontutan, bere osotasuna kontutan hartuta. Itxarongo dut, ea zuek zer daukazuen esateko, guk uste dugu ez dela onargarria Jaurlaritza berak espriren bitartez txosten bat eskatu izana, txosten horretan modu oso argian esatea urgentea dela ejecución inmediata de una cubierta artificial temporal y la ejecución del sellado definitivo, o por lo menos el inicio, hori esatea, eta zuek bakarrik, txosten horretan esaten den beste kontu bati heltzea, hau da, ikerketa berri bat egitea estabilitatearen inguruan. Uste dut, zuen posizioa gaur oso zaila dela azaltzea, oso zaila dela azalpenak ematea ez bakarrik Zaldibar argituko jista martxan eta abarrei, baizik oso zaila dena azalpenak ematea bai Zaldibarko edo baita Ermuako alkate, alderdi politiko desberdinetako alkateek esan dutenari erantzutea, zintzuek oso argi esan dute, baldin eta arrisku izpirik baldin badago, modu premiazko batean Jaurlaritzak esku hartu behar duela. Egiten bada zuek proposatzen ari zaretena, pasako dugu uda osoa errezuan. Uda osoa errezuan, haciendo una especie de cosa contraria a la danza de la lluvia, a la danza para que no llueva. Porque sabemos, y así nos lo están diciendo los informes especializados, que si llueve se filtra el agua por las grietas que se han formado en el vertedero de Zaldibar y eso provoca un riesgo alto de desprendimiento, un riesgo alto de desprendimiento. Después de lo que supone Zaldibar para este país, no nos podemos permitir estar al albur de la climatología, de la meteorología de este verano. Puede venir en cualquier momento un episodio de fuertes lluvias que va a comprometer muy seriamente
la estabilidad del vertedero. No lo digo yo, lo dice la empresa de geotecnia que encargó Sprilur para ver cómo estaban las cosas. Zuen azalpenen gai zain geritzen gara. Eskerrik asko, Otero jauna. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen txandara pasatuz, Euskal Talde Popular, Ciudadanos taldearen ordezkaria, Larrea Anderea, zurea da hitza.